Kaixo eta ongi etorriak bigarren moduloaren hasierara. Modulo honetan, enpresaren gizarte erantzunkizunaren kodeak eta ekimenak landuko ditugu. Eta kode eta ekimen hauei sarrera emango diogu bideo honetan. Aipatu nahi genituzke hiru ideia hasieran kode eta ekimen guzti hauei buruz. Lehenengoa da, hauen izaera borondatezkoa dela. Hau da, enpresek beraiek nahi dutelako abian jartzen dituzte horrelako kode edo ekimenak. Sailkapen asko daude kode eta ekimen hauei buruz, sailkatu daitezke adibidez enpresen tamainaren arabera, edo sailkatu daitezke segun eta jasangarritasunaren ze arloari garrantzi gehiago ematen dioten, edo sailkatu daitezke enpresaren sektoreen arabera, baina gu jarraituko dugun sailkapena hor daukazutena izanen da. Alde batetik komentatuko ditugu nazioarteko ekimenak, gero kudeak eta sistema garrantzizkoenak, eta azkenean informazio sistemak. Guazen lehenengoarekin. Nazioarteko ekimenak. Hemen daukazuten diapositiba KPMG 2008an publikatzen duen lan batetatik aterata dago. Eta hor dituzue momentu aretan, egindako ikerketa horretan, enpresa burtsan kotizatzen duten enpresa handienek abian jarrita zituzten ekimen desberdinak. Ekimen bakoitzaren ondoan esteka daukazute interneteko helbidea, ba hoiei buruzko informazio gehiago nahi izango bazenute kontsultatzeko. Ikusten duzu guztien gainetik Nazio Batuak proposatzen duen munduko ituna agertu egiten dala, baino badaude beste batzuk ere. Adibidez, Nazioarteko Lanaren Erakundeak proposatzen dituen printzipioak edo elgak proposatzen dituen enpresa handientzako printzipioak ere bai. Gero ditugu azkenean adibidez Sullivanen printzipioak. Sullivanen printzipioak oso importanteak izan ziren bere garaian, adibidez Hego Afrikan bizitzen zuten apartheiden kontrako ekimena bezala. Ze animatzen zuen, han enpresa zituztenei inbertsioak ez egitera. Bueno, kudeak eta sistemen artean, nagusitu egiten da ISOk abian jartzen duen 14.001 araua. Gehien bat, lehenengoa ISOa eta bigarrena EMAS, EMAS da Europar Batasunak proposatzen duen kudeak eta sistema bat inguru giroarekin zerikusia dute. Eta azkeneko biak, A, BIA, 1000 eta SA, 8000, gehiago bideratuta daude lan baldintzak kudeatzera edo modu arduratsu batean gestionatzera. Azkenik, informazio sistemei buruz, aipatu nahiko genukle, Global Reporting Initiative eredua. Ze hau izan da, egun ere, nagusitu izan dan informazio sistema enpresa guztietan. Eta honen bestez, bideoa bukatu egiten dugu eta eskerrik asko zuen arretagatik.